Bueno, arratsaldeon, Gabon, iaia. Dakizuenez, bihardanik aurrera, Estatu Frantsesak iragarri egin du bere mugen kontrola berrezartzera doala. Ikusteko dago ere, azkeneko aldian hori egin zuen bezala mugako pasabideren bat itxiko ote duten, kezka hori ere badaukagu, eta beraz hemen bildu nahi izan dugu horren kontrako tasuna erabatekoa azaltzeko. Eta zergatik, ondorioak ikusi egin genituelako neurri hori indarrean jarri egin zen azkeneko aldian. Hemen badago komunitate natural bat, mugaren bi aldeetan, bidasoaren bi aldeetan bizi egiten dena, normal, egunerokoan oztopo handiak jasoko lituzkena normaltasun hortan, hain zuzen mugen kontrol hori berrezartzera baldin badoaz. Ikasleak, langileak, bizitza aztoratuak eta hankaz gora jarriak kontrol horien gatik. Bigarren, esan nahi dugu gure ustez mugen berrezartzeak suposatu egiten duela Schengen kodearen apurketa bat, eta praktikan, hain zuzen, Europarron oinarrizko eskubide bat, zirkulazio librerako eskubidea, bertan bera ustea. Hain zuzen, azkeneko aldian, hori gertatu zen azkeneko aldian, Estatu Frantsesak egin zuena izan zelako 6 hilabeteko aparteko epe horiek bata bestearen atzetik kateatu, Schengen kodearen abusu bat egiteko, eta esaten nuen bezala, oinarrizko eskubide hori, zirkulazio librearena, bertan bera usteko. Eta baita ere, ez dugu ahaztu nahi, hain zuzen, zer suposatu zuen mugen kontrolak berrezartzeak azkeneko aldian, hori egin zen azkeneko aldian, ez? 10 migrarik bizitza utzi zuten hemen, bidasoa zeharkatu nahian, hain zuzen, migrariei erreztasunak eta segurtasuna eman beharrean, doazen iparraldeko beste herri batzuetara joan daitezen segurtasunarekin, hain zuzen ere, horren ordez egiten dena dalako arrisku gehiago jartzea ibilbide horietan, eta migrariak behartzea beraien bizitzak arriskuan jartzera, muga hau pasatu ahal izateko beraien transito horretan, ez? Beraz, arrazoi nahikoak badaude mugen berrezartzearen kontra posizionatzeko, eta norabide horretan guk Europar Batzordeari eskatu egin diogu esateko argi eta garbi ea beraien ustez Frantziako gobernuak hartutako neurri hori mugen berrezartzea bat ote datorren Schengen kodearekin edo urratzen ari den guk pentsatzen dugun bezala.